Haman aldetik, ni bakarri zekiat haitite argin esala, ze argazki bat erakutsi uzkoan batean, amak murzianuen txaletien obratan berrien harrizekin itxituri egiten. Azala beren haite, nire haitite. Eta haiten aldetik, Simon Mendiola zuan betidanik kanteran birra haitea bienak. Kanterako gerra zuan lehenko kanteri jo, lehenko begiratu, begize jo, kanteri jo, harrizek eukitzen betak topau, da garbitu, harrizek, harri soltiek eta lurreta, terremplanti behagota, eta betari kanal bat atara, kuñan, kanalin sartu Sirizen aldamenien burdina zati batzuk, idizeni, behizeni apatxatan epitzen jako zan monoko defensak. Perrak. Perrak. Perrak ez, perra dozak atzaskalak, apatxa doza perrak. Perrak zaintzeko, azpizen, ipintutxe zen, untzi egin lotute, eperretara lotute, ipintzen zen defensak. Halakoek ebiltzen zen kanteran. Eta gero handik, Sirize jo, jakin imizan nundik ipini eta, da harrize Santa Palinian dizen gehiagoten. Santa Palinian da besti dandoa, Santa Palinian gehiagoten. Sirize jo, da harrize bastante bigune bai aranizka zuan, da ebai egiten zuan. Da orduen sartizek urte dan zabian, esate baterako, alturan ekuinlikan beta batek 80 zentimetro, eta luzeraren igual metroko, eta zabaluran 80 edo beste 80 zentimetro, osea, harri tokok itzelak. Eta haren jarrizek, grubiaz, gruak zua zen, egurrezko poste batzuk, poliakin lotute, handi harrezek atarateko eta mobitzeko. Gizonak nartien mobitzeko pisu handizekoan, eta sarriken kantera zuluen egotu zen ataren bier. Eta, bueno, haren harrezek ekin jabien ezuan, batez euren aktibidea zuan, kanteratik atera, da neurrizetan zilerizak, batez be, etxiek egiteko harrez ezeruzek, sistemi edo zileria edo manposteria. Eta normalien, etxe aberazdunak eta haute bestia eukitze ezak, fatxadak eta, dana arriskue, elegizak esate baterako. Dana arriskue. Da arriskue baina zileria, harri bat abeste hodetik kontrara, ladri dukipin dintzen moduen, eta beste batok eskinatan ikuni kolunak zilerizaz, eta bizen bitarteko manbosterizaz bete. Osea, haren aktibidadia fundamentala izaten zuen, harri atara eta neurrizetan, arkitektu gero bat matek epin da benien esatabenak egiteko. Harrize tailerin gero landu barik, eskultora edo marmolista beker nahi manik, gehiago zuen atara eta neurrizetan ipini zati handizek. Eta horretarako zileria, horretarako, esate baterako durongo nio zen, esan baten, Mendizablaneko ofizinak, nahiko kuriosu ezua zen, nahiko, eta hain jabian, goreitek ataradiko harrizikin.
Eta Elorrion jo beste etxe bat, Elorrion plazatik urten da gorutz, elexia horien, gorutz, eta nik ikusi jokoak planua, Casa Palacete en Elorrio, en el término, no, en el cruce de carreteras hacia Mondragón y Elgueta. Etxi hemen, zeu zileres ezein gure etxik eta ineko, eta nik horren zerako ikusi txikoaz. Gure etxeta zuazen, haitxitxik handik, amabi nebarban artien, hiruk hartu jabean haitxiten zera, hiruan aizak. Horrek hirurok etxitaben birra. Gure egin joan pizkat, buru moduen edo pizkat, tratu eta pizkat, baina birra be bai. Eta gero egoten zuen berginek, bazekian, por ejemplo, gure alboko Juan Sarandona izen zuen bat, eta gero orduen asko joen kontratu moduen. Osea, oin pelikuluketan ikusten den moduen aste beterako, hile beterako edo zertu orduen obra baterako. Eta sentido horretan, ointzute jegoa zen, patronak zuetien. Esate baterako. Gure eta, beste batzuk, egon da zeuzek, opakoan, harri zehateraten, Urkiolako altarako harri ateraten.